Eta badago korrika Ondarru inguruan, Ondarrutik atera zaigu eta lekukoz lekuko aldarrikapenez aldarrikapen aurrera goaz. Orain Bizkaian Gipuzkoa utzi dugu eta bizkaitar bat daukat hemen ondoan aktorea, ze esango dugu, aurkezlea, emakumea, Ainhoa Etxeberria. Korrika datorrela. Ainhoa Etxebarria, bai, korrika badator, bai. Etxebarria, garo, Naparrok Etxeberria esaten dugu, bizkaitarrek Etxebarria, hala ere, Ainhoa Etxebarria, urduri. Bai, oso urduri, oso emozionata eta oso pozik egizu zen. Badakizu, kostatuko zaigula, ze hemen aldapatxo bat dago, jendeak ez du ikusten, eta aldapatxo hau egin beharko dugu, eta seguraski harin, zer suposatzen du zuretzako aldapa hau igotzeak, orain momentu hontan. On momentun, isebez, gerongo berba. Gerongo berba. Ze, eske aurreko non itxan, Claudio ase honitxan, ez eta ikusi gendu zen irudisa Claudio gerun banin lekuku. Eta bera, hasieran ondo, posposik, emozionata eta emozionaz, esan laberan korrikan, eta gero amatxuan hortxe tatarrez, jentea agarra eta ezin aurrean, ez? Ez dut uste holan amatxuko tenik, baina, a ber. Tira, korrikak momentu unkigarri asko uzten ditu, bakoitzak bere bizipenak bizitzen ditu, zer oroituko zenukezu korrikatik? Ainhoa Etxebarriak ze oroitzapen ekarri nahi digu gaurkoan? Beatu, anitzako lehenengo korriki ondarroti pasasan mie batzen eta 80 oso berezixera, goxazten ikusitxoa zeurak irudisak eta egonaz berbetan lekuku eruman umiaz, ume batek eruman ondarrun lekuku, aiertek erunban, eta bertan ikusten da ez, umitatzetik kriston babesa, ondarruko jentin babesaz, ze bera nahi hilben, hile batzuk harina ez, Angel hilben, eta orduan izan zen korrikan bai euskerin alde, Angelin alde, eta benetan horretxek irudisak gaur egun ikusten, noraita ikusti bertan bebai, eta ondegan emozionatxesta, eta ikusti neue gaur amentxena zela, eta neue korrikan etxan ule, euskerin alde eta beste bat gauzan alde, emozionatxesta. Azken finean, bataion basko espainolek akabatu zuen, horri lotuta, esan dezakegu, batzuk ez zutela euskerarik nahi, baina harro egon gaitezke euskera daukagula, zertaz dago harro, Ainhoa? Momentuna, harro, euskaz bixina zelako, ondarrun bixina zelako, eta ondarrutarra zelako, eta euskal herrixaz be oso arronata baita, euskaraz jakinez, baina euran seme alabak, euskeraz ikasti nahi daben gurazukin be oso arronaz. Eta horrek asko postesta, eta bihotza puztu etxesta, baina topin, matxasunaz topin. Bihotza puztuta eta maitasunez, orain tokatzen dena korrika egitea. Beraz, berotu dezagun pixkatxo bat, eta prestatu gaitezen korrikarako. Hori da. Badator! ¡Apa, Ainhoa, venga! ¡Guate! ¡Venga, apa! ¡Hala, Mariña! ¡Ondarru! Hemen, Ainhoa! Bueno, Ainhoa, hau bukatzen ari da niretzako, zuk segituko duzu? Ni segigot, eskerira da. Ni furgonetara noa, baina eman egurre, Plazer, Ainhoa. Apa, Ainhoa, venga, apa!